Kaxo, lau aldekoen sailkapenerako lehenengo irizpidea paralelo kopurua da. Izan daiteke, hemen azaltzen den bezala, aurrez aurrekoak paraleloak direla, bi paralelo daudela bakarrik edo paralelorik ez dagoela. Orduan, honela sailkatzen da lau aldeko bat. Goazen pentsatzea honen izena jakin nahi dugula. Orduan, ikusi behar duguna da, lehenengo, aurrez aurrekoak paraleloak al dira, hau da, lauak paralelo dira, hau honekin paralelo da, eta hau honekin ere bai. Horregatik, esan dezakegu paralelogramo bat dela, denak paraleloak direlako, hau honekin eta hau honekin, ikusten duzuen bezala. Orain, hemen barruan, izan daiteke lauki zuzena, erronboa edo erronboidea. Lauki zuzena izateko lau angeluak zuzenak izan behar dute, ikusten duzute hauek ez direla angelu zuzenak. Erronboa izateko lau aldeak berdinak. Hola jartzen badugu, azaltzen da. Neurtu egin beharko genituzke, eta aldeak berdinak baldin badira, erronboa izango litzake? Paralelogramo bat eta konkretuki erronboa. Beste batekin hasiko gera. Adibidez, honekin. Begiratu behar dugu ea zenbat paralelo dituen. Bi bider bi dituen, ala bi bakarrik. Hau honekin paraleloa dela ikusten da, hau honekin ere bai. Honek esan nahi du paralelogramo bat badela. Orain goazen ikustea ze motatakoa. Lauki zuzena izateko lau angeluak izan behar dute zuzenak. Ez da zuzena. Bigarrena, erronboa izateko lau aldeak berdinak izan behar dute. Ikusten da, alde hau adibidez, txikiagoa dela beste hau baino. Orduan, erronboa ere ez da, eta erronboidea aurrez aurreko aldeak berdinak, ikusten da, berdinak dira, berdinak, eta aurrez aurreko angeluak ere berdinak. Orduan hemen ikusten da, hau honekin berdina da, eta hau honekin berdina da. Orduan, honi deituko genioke erronboidea. Jarrai dezagun. Kasu hau. Hau paralelogramo bat al da? Bi bider bi paraleloak, paraleloak eta paraleloak. Beraz, paralelogramo bat bada. Bigarrena, lauki zuzen bat, erronboa edo erronboidea. Lauki zuzena izateko, lauak izan behar dute 90 gradukoak. Hala da. Orduan, lauki zuzena bada. Erronbo bat da? Ez, erronbo bat ez da. Ze hau motzagoa da, hau baino. Lau aldeak berdinak izan behar dutelako. Orduan, hau lauki zuzena izango litzake. Goazen ikustea beste hau. Hau ze izango litzake? Ba, paralelogramo bat. Aurkako aldeak paraleloak dira, binaka, eta barruan goazen ikustea lauki zuzena den, erronboa den, erronboidea. Lauki zuzen bat al da, esan nahi du, lau angeluak 90 gradukoak al dira? Bai. Orduan hau, lauki zuzena bada. Erronbo bat al da, lau aldea berdinak al ditu? Bai Ikusten duzuen bezala, erronbo bat ere bada. Orduan, lauki zuzena eta erronboa baldin badira biak batera, karratua da. Karratuak betetzen ditu bi irizpideak, alde berdinak eta angelu berdinak. Buelta ematen badiogu, hemen ikusten duzue diagonalak biak berdinak direla, eta hemen bitartean diagonal bat bestea baina luzeagoa dela. Horregatik esaten dugu erronboak duela diagonal handia eta diagonal txikia, eta bitartean karratuak bi diagonalak berdinak dituela. Eta irudi hau ze izango litzake? Goazen ikustea. Paralelogramo bat al da? Aurrez aurrekoak denak paraleloak dira? Hau honekin bai, hau honekin ez. Beraz, bi bakarrik ditu paraleloak. Horrek esan nahi du trapezio bat dela. Orduan, trapezio hau izan daitekela era hontara edo era hontara edo bestaldera, berdin du. Hiru motatakoa daude. Trapezio angelu zuzena baldin baditu bi 90 gradukoak, bai bi hauek. Orduan, honi deituko genioke trapezio angelu zuzena, ikusten duzuen bezala. Hau paralelogramo bat da? Ez. Alde hau eta alde hau ez direlako paraleloak. Bi hauek bitartean bai. Orduan, bi paralelo dituelako izango da trapezio bat. Orain ikusi behar dugu ze trapezio mota. Angelu zuzenak baditu? Ez. Hau da handiagoa, hau da txikiagoa 90 gradu baino. Trapezio isostelea da? Ditu bi alde berdin, bai, bi hauek berdinak ditu. Eta angeluak binaka berdinak, a ber, hau honekin angeluak berdinak dira. Hau honekin angeluak berdinak dira. Orduan, trapezio isostelea izan daiteke horrela, eta beste batzutan ikusten da beste era hontara, eh? Horrela azaltzen denean, erne egon behar da ikusteko trapezio isostelea dela. Hauetan gutxiago ikusten da. Gehiago ikusten da era hontara. Hau ze izango litzake? Baditu paraleloak beti bezala galdetzen duguna? Ez, hau honekin ez da, hau honekin ez da, beraz, ezin da izan ez paralelogramo bat eta ez trapezio bat. Beraz, trapezoide bat da. Trapezoideek ez dutelako paralelorik. Bi motatakoak daude, izan daiteke ganbila edo haurra. Hau zer da? Ganbila. Hemen ez dago 180 gradu baino handiagoko barne angelu bat. Orduan, hau ganbila da. Hau zer da? Paraleloak baditu? Bai, bi, hau honekin. Beraz, trapezio bat da, ze bi hauek ez dira paraleloak. Orain, hiru motatakoak daude, ze izan daiteke? Angelu zuzena baditu? Ez. Trapezio isostela izateko bi alde berdinak ditu? Ez. Orduan, zer gelditzen zaigu? Trapezio eskalenoa. Hemen azaltzen den bezala. Izan daiteke horrela, horrela, edo beste era hontara ikusi daiteke. Eta honekin bukatzen dugu sailkapena. Oso inportantea da jakitea lau aldeko bakoitzaren ezaugarria eta izena.